Gu, Luisa. Ta Alfontxo, Patxin gurazu gea. Gu, Josera eta Katxalingea, Zurinen gurazuk. gu, Patxi, eta zurinegea, da ja gure gurazuk sobran ezautzeke uste. gure seme alaba Borja Nekaneiz. Gu, Nekane, Eta Borja gea. familiko txikinek. Handixo bintzen bade merezka. Zauz, ba. Ilo baketare, urtitan ez dio ikusi asek. Hasiko junan, asek txikixe zeudenan. Hombre! Zuek zintzate. Herrian gizona! Zurinen atxeta ama pixiten etorregea urtitan ez dio ikusi. Hombre, ama, ez etxe uste hemen. Bizirean ezka! Urtik ez gala ikusi! Etorri, etorri. Hombre! Campeón! Nau, aia gurie! Hore, familia! Eba, Etxi eleantie, Eleante, ba. Ondo ziok, bote, ondo ziok. Bai hau gure txida, hemen... Alfon, isa. Ba, hau gure palazixue da, eta hemen urte asko da maketxiu bizitzen. Eta, ikustu uzten bezala lan dute dago eta parajea errantzko. Bisita bat, nahi uste ikusti etxea? Eta hemen zaudetenez, bazkaltzen egelduko zate. Sebastian, bi pertsona. Bai, Andere. Bitertin, jardinetatik, buelta bat emango dugu. Handixe intze baden ezkan. Zurine handixe den dientzet, handixe. Zaren? Nahi ezten tokixen eseri, Guk zehose garri dugu hemen ezken. Ezin jakin, bestin etxin zetu bako zuen nahi. Saldo batia argare garri jau. Pasa, katxari bekar zanike. Handixe intza ere. Bai, gure bazarri xere handixe dugu. Hau, dotorie. Katxalin, ganagonak ditu naue, izurten ba. Ta, bankuken debena eta... Ze uste? Alfon, bale. Horoko temeik ez eta. Hauek ez dakio eta bako. Bankuatik gutxi jakingo jau. Ibiz ez jakin, beixek zematesne atatzeuen egunin. Terixo bat badao, bazen behin, ikasle bat azterketanak suspendite zituna, eta egun batin, irakasle gela sartu, eta azterketak lapurtu zitu. Azterketa indaero, etzakixen nun sartu, eta maiko zulo baten sartu zuen, eta hondik ez da aurkitu azterketa hori. Bien. Venga, gana barro. Eta oina mengo degaze? Baina suponitzea, gela hanin bali mazun da azkar riskuta bertzula, gela baten egongoa, ez? Bale, guazen gela eta bitzera, ez? Bai, nirati separa gutxegea, batzuk gela hortai, bestik igual gela honta hori. Baina, zein da? Zeintzea! Baina, alazne, Hombre, Iban! Baina, alazne, zein jesu hor? Hombre, Iban! Hementxe, bi erretikako ezamina da eta bakizu ikixin ber. Bueno, favoreze, hori txuleta bat hartzezu, eta ja, aprobatu daukezu ederki gainean. Bai, baino... Lengokun harrapa entzin da zantzin berriz harrapatza alemazin, baina, amai esango zuxola. Ta,
ordenadoriet zu nola sartu zea ona. Bueno, igual deu. Esami santo hori bilako deu, aber bilatzea aldeun behingoz? Muria, zer da hau? Ai, ama, berazten dira. Ai, ama, fizika eta kimika dela. Bai, betxu, hemen jartzen dut data eta namili batzen dut dela. Eta bosteko urriaren bosta, meka. Hau da, lasterketi, ai, ama. Aizute, etorri hona, ja! Ze! Bai, zea! Azte benetan, hau da da? Aizte, Mila behatziren da laro, eta mamiko, buah, que fuerte! Eta hori? Bueno, a ver, aizi izango zan. Etzen dut pentsauko... Ez. Bueno, guazen omen dira, favorez, bildurtzen egin biza. Azka! Ze alazne, gaurre berandu? Ez ari uste lurrikara bat zentiu, eskaeratan hori ez da. Bueno, favorez, jarri zaieta, atendu izu. Bueno, eta oin gure presentazio honekin bukatzeko, nola gai honekin zer ikusi dauken, alandalo gasekin zer ikusi dauken, ondorengo bideo hau ipiniko izugu, gasen sartzeko eta musikien variedadi ere ezautzeko, bai? Así que, hasingo gara. Su mirada de color verde aceituna. Como una ponaleque. Con piel de reina y cuerpo de sultana, movía sus manos como una gitana y su embrujo te robaba el alma. Puedo encontrarla, a esa que todos llaman al andaluz, llevo tu nombre de norte. Con su... que deja ciego el que te mira al andaluz. Aizut eta pasauden gauzedanak pasabali maile esamin hau lapurtu genulako? Nire uste zorratik zen. Bai. Bai, nire uste baietze. Bitu, errengo du da, jazta. Hori da, Erre, venga, errengo mire, da. Paz y erre. amor en la vida. Erre. Venga. Vale. Eskolan, gabiltze ez dakizena suspentso egon goien. Suspentzuk. Enaun bate harritzen, gure garasen aldin zuek jauja herri zabiltzete. Gure garasen hola berre, hola! Gure garasen eskolin asuntu zorakei bat ez ezan, ikasli klasin zorautu hiltzezin, da irakasle ikasok eiteke, da batek lexoti behitzezula, dana gorra jutezin, da hori bai. Irakasli nazkaute bukatzezun, ezin zulako gexo, da ikasli kontrolatzie oso zei zetizarako. Gu gaur egun gelan txintxo berrizeteu da isilik irakaslik ezate ondana txintxo haitze. Guretzat errespetu oso importantie da, irakasleek esan dako da zaitun betetzen.
Interkambizoko amerikanua torren da lotzatan ez lagani favorez, konportau, favorez lotzaik eteke. Hauek bromatan ez dira ibiltzen. Kiston ejertzitu dauko da. Oh, this is your family. Well, I'm really happy to be welcome in your house. You're a pretty old family and thank you so much. Can you take my backpack? Thank you. And this thing too, because I was really busy in the airplane. Kaino guaiz ba? Zeman morako etorri zean? Burasuk, anaiarrebak, semik, o zelateki. Ta? Familia beratxeko alez? Keep calm. How are you? Oh my god, somebody understands me. Cariño, te he dicho que no le hables en inglés, que tiene que aprender euskera. Erki, euskiri ikisi erdula eta behorrek erderaz. Atxitxe, baina ikusule zukuta utarra programien. Nik ez ezatzen hori? Izena emango aldeunik, goue dauket ba horra azaltzeko telebistan da. Bale, nahi gibultzan, nerati. Junezez! Jun baietz! Guta gutarrak! Programako kastinarekin hasiko gara, eta orain, lehen partaidea, Iban! Hola. Bueno, ni Iban García naiz, askoitik nator. Ta, bueno, niri asko gustatzen bideoak eta hola haikie. Oh! Bideoa! Ba, ez zaizkiu interesatzen. Bueno, egon pixket, Bat, bi. Bueno, eta niri nola asko gustatzen zaten poemak eta holako gauzeletzie, oinamen lentuko duztet Lo Fatal, Rubén Dariona, 1905. Dichoso el árbol que apenas es sensitivo, más la piedra dura porque esa ya ni siente, pues no hay dolor más grande que el dolor de ser vivo, ni mayor pesadumbre que la vida consciente, y no saber a dónde vamos, ni de dónde venimos. Eskerrik asko da noi, Iban García naiz. Ba, hoi, urrengo, partaidekin hasiko da. Izena? Ilenia. Deskribatuko alzenuke zure burua? Asko jarra naiz, Fuerga artetzia asko gustatza, bueno. Zure bezala pertsona zaizkigu interesantzen. Gitarri jotzazu, pentsen gau. Hori, imaginara, esperoña tronco. Na, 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 na. A ver, programa hontan zenbairu iraztek. Lehen, kastine pasarde. Da ero programan, gero ikusi ozemak kobrratzegan. Venga, aurkeztu ire burua. Ni unain nauk, askoit jarra, baina nere bizitzeko lehenengo 8 urte Donostin paso nitxean. Nere gaitasunei juk, dirue askar hortzi atela. Dirue, hain askar lortzeak, zertator rola programatea. Zorrak aldauzkeik. Zorrak nik baite zeare. Bea honai, junai! Eta zue zentxade? Ni Alfonso. Ta ni Nekane. Ta anuntzio bat jarri zenuten da gu onatorria. Gu? Ta gitarra. Alde mendi zue zela pertsona estillo, berda? Ana, betu izazen zitorrikan. Bueno, ani Josebo nauk, Antxola aldin bizi nauk, da guta gutarrean itxitorek, albaldema neskatan egitea, ibagi Antxola aldin neska gutxi da animali asko. Jo, Josebo, kompainia guzti etorri dizela ikusteat, Ai, hau, ne launa hundixek, txiki teuen. Toz, Pontol! Toz! Toz! Ez zite gustatzen animalixe ugitzie programa, baina euki geroak. Bueno, ba, animalixe espalmazatxe gustatzen hau gustago zagez. Uide, Josebo! Etxeue! Estaba eskubide, Ixo! Zuen zaga moduko programe bauket. Bueno, berrize, hemen geha, Kajin Kejie programa honekin. Hemen ikasle bakoitzak kaja bat eukiko, eta bertan keja hundinek eiteunak irazteu. Gure lehen partaidea, Aitor Azkoitia irakaslea izango da. Arratsaldeon. Nahi duzunean, hasi zaitezke kaja aukeratzen. Ba, lehena nire zenbaki favoritoa, 11. Ba, nik ikasleanan izenik nitzeket. Guk geru da opor gexo azkeu. Ta hori dala eta gaur egun geru eta gutxi sekizte dugu. Nahiko kejauna urrena 14.
klaseak goizez bakarrik jutela. Ta iruditzezat eguneko talabordua aprobetxatzeko klaseak goiz datzale jomertu eruna. Nahiko ondo. Urrena 18. Gu, ikasle bezala, alako zilean komoduk, klasik 2 minutu iteko, alde derre irakasleen zilean komodo esek. Sin más, alako keja 17. Ba guri etxeko lan gutxegi daudela iruditzezako. Ta maila hobiago edukitzeko etxeko lan geixo berdikeu. Hartara gure etorkizunin horrek asko lagunduko dugu. Sozio hobio baino ja pixketa atxuteko, laia pixketa repetitu ez. Ba, 10. Nire ustez, azterketa gutxi daude, eta etorkizunako lana topatzeako orduan oso zaila izangoa. Orduan, azterketan nahi dikeu, ja, momentu hontan, ordu hauetan, eta ontxe ikistea gungo naiz azterketak egiteko. Honek gogoz ikasiko, oiko karri hona ikasteko. Ba, keja hona. Ez da eta baino bioi huel topakoetan, urrena, ba, eskuialdeotan 13. Bueno, ba nire kegia da, hola zordu luze gixetitzela, nire ustez, 5 minutu gexeki da, eta hola, denbori asko desaprobetxa hori edo. Komenigarri izango zen, 5 minutuko errekreu gizetie da, hola gexo ekisiko genuen. Aurreko kejekin fentatzen ez, así que, men aurrin berrize Otabi. Wifixe ez da horreter ez du egiten, ordenailu konpondu? Wifixe, hori izan ere kulpie ez? Azkena... Amaxe baiet! 20 baiet! Emezazpi ezet! 2 baiet! 15. Ba, neguko goiz azale luzetan, Floriako gelatan, hotza. Hotza? Azkenago dana betiko keja die, ez dauke batez, imagina eixo. Bat aukera hor banu, ba, zehoz zatearre, azkena, pixketo laza izan dena. Erabaki aldo uste ba? Floriatik erten dakun zein berdu usten, o... Bueno, airea pixkenaka, baino... Ondik... Hortxe gaude, garbi nik ez dauket ondik, ondik duda batzu bauzke. A ber, lehen gue, azkar. Ez dutela nahi? Nolak ez dezula nahi, jakin egin berdezu etorkizun baten zena ezunen? A ber, lasaiu zaila ez dela jaten. A ber, jakin egin berdezu etorkizun baten nina amela, laguntzeko. Lengun ezan hon ezet? Bai ez da, baina zu lana bilatzeko, dirua zaiteko, zehozein egin berdezu? Ba, ez te pentsau. A ber, koskorrak ez dituzu behikutuko, ez dakizan bat urtetan. Favorez, zehozein zan berko zu, dana ez, etorkizun baten zehozein berko zu ba. Ez da ez nikut ja, ez. A ber, baina zehozein bai, betu, ontsi nahi naiz pentsaten demorozun ez eta izan da ezaten. Kazetaritza. Kazetari ez? A ber, bai, kazetaritza pegatzizu, ondo itzekezu, baina bakarri dana ez ezaten almezu, nik uste ondo itzekezula. Dana ez ezaten dara? Ba, nire ustez ez. A ber, zuk esan, niamen nago laguntzeko, baina... Ba, daude pentsaute mago izatea. Baina mago, zu benetan nahi altzea, mago nola ba? Mago ez da etorkizunik, mago dana faltzu di, Zer ez tebetan jena, Bueno, favorez. Dia betela, zobe? A ber, zeba, ez tokezu arrazoirik, nolak mago ez da etorkizunik. Ona bali mazan, bueno, baina zu, txarrat izango zata, nik baki txarrat izango zala. Bai, ikusi. Zu benetan nahi altzea, nola ingo zu hori? Alde zue favorez, nire begi biztatik, hombre, alde! Urren gui ez da xazu zartzeko. Bueno, hola karri. Bueno, ez, alde! A ber, urrena azkar. Anijo. A ber, etorkizun baten, zena eko zenuke izen? Medikuntza bat, pixketo galdetik gutie. Baina medikuntza nola ingo zu ba? Hor pilik isi berda, Hora, gaxerik isi berda, medikuntza ez. Gaina, batez dizu pegatzen, batikin, batez dizu pegatzen. Hor asko ekisi berda, Iban. Medikuntza ez. Obedeztu beste zoze. Irakasle gexo pegatzeizu haizu. Irakasle haizu ba? Bai, endiei laguntzen, gexo pegatzeizu irakaslea. Bai, gexo. Baina oinain naizela pentsatzen, igual arrantzale egiteko hor, zeakin, kainikin da. Bueno, zu pentsau, Zu pentsau eta... Bai, Iban, hola bai, itxuroz ez dena, kaina eta guzti, asko pegatzeizu Iban. Egixe. Juntzaile hona eta urre nahi ez daxazu, arrantzale egiten. Hori da. Hori da, venga, urren parte. A ber, urrena, azkar! Sartuko naiz? Sartuko etzea da. Sartu zaite motei, venga, jarri, hombre. Bai, baietz. Endika, esan ditet, zientifiko nahiko zenula izen, osea, batxillerretik. Egiz esan, pegateizu, baina, zaitut. Egiz esan, nik ez da ibazu. Ez dakizu, baina ez zazu zeaiten, favorez, Endika. Zehozen pentsautek arriko zenuke, dana dudie balima aukezu, dana dudie, venga, pentsau. Nik ezin dizu zure guztuako dana, Ni lagundu ingo izu, baina ez dizut ezango etorkizun baten horra gozan. Zehozen pentsa berko zu ba. Ez dakit, baina... Igual kamarero. Kamarero? Kamarero baiet! Irakasle baiet! Mediko baiet! Kozinero baiet! Bakandero baiet! Empresario baiet! Kamarero ez
bestizu bat epeatzen egizezan. Kamarero ez, indika. Eskordun, ez da git. Igual kozinero. Kozinero? Arginena bezala itxuriteko eta bitxertein ez errezein? Faorezen. Kozinero arresto torkizunik beste zoze pentsa berkozu? A ver, eske, igual, mekaniko du, Betu, mekaniko geixo pegatizu kozinero baino. Venga, aldeizu mekaniko bezala. Venga, arre. Zeba, no. Noa? Ara juntzatxa zure gela juberko zuba. Alde! A ber, uren azkan. Zer? Uren antortzeko ona jartzeko ezan dizut. Ni? Bai, zu, zein ba bestela? Beste inoz da otamen. Benetan, benetan. Gaurrungo muti hauek. A ber, etorkizun baten. Ze gustatu zizun? Bai, a ber, zuria indaiz, Bai. A ber, etorkizun baten. Ze gustako zizun etxie? Batxierra erdi mailako ezer. Batxierra? Batxierra, bai. Ez dakizu zer da batxierra? Ai, ama. Batxierra ez dakizu da zer da? Bakero etorkizun bateteko. A ber, daude zientifiku, teknologikue eta humanistikue. Zer? A ber, zehose jakinako zuetana. Ez? A ber, baina zu bete nahi altzean. Zehose bare. Ze gustatzen zazu ezen? Ba, lan bateteko zehose gustatzen zazu. Baina ze gustatzen zaten zertako? Ba, gero diru irabazteko. Dirue? Bai, dirue. Diru gabe inoan ez du ezen. Lana ni perez. Lana? Lana, bai, lana. Eskoli bukotekun lana daula? Ai, zer, pentsau, nina honen laguntzeko, ez zuri izateko gustatzen zazuna. A ber, gesto zei, hoxek ez dizu egin favorez, zehose esan. Zehose, gustatzen zazuna. Ez zerretazuna gustatzen? Beta nahi antzea. Bueno, aldizu, pentsa, beia, urrena pentsaizu eta aldein, urrena ez aixozu etortzeko favorez. Beti gueltzea eta. A ber, etorri azkar, ezkerrak azkena dan. Ja, naiz nervioso jartzen, hainbeste mutilekin. Ataleo, bai, zer. A ber, ja, nervioso naiz jartzen da relajaino. Zuk etorkizun baten, zer nahiko zenuke, zer lanbide, zer gustako zizunekia? Bueno, ba, eskolan oso ondo da ez naiz ibiltzen da, ez dakitzen. Etzea la ondo ibiltzen? A ber, nun etzea ibiltzen, aipau, nun? Ba, gimnasian da, eske irakasnik esate oso alperra naizela. Alperra altzen? Gimnasian? Bai. A ber, baina gimnasiak, ixetan ez bali mazu nahi, zeain, gimnasiako irakasle hola, ez da zuk gauza hundi ber, ze gexo, hola, ondo ematezazuna. Asko matematika gustatzen zara. Matematika? Bai. Bueno, horre, etorkizun egixezan, bai. Logaritmikoa da, bai. Logaritmo, eta trigonometria igual bai, bai, eta Pitagoras. Pitagoras. Bale, eta, bueno, eta gexo flojo, nun ibiltzezea, porque zertan ibili berko zu. Flojo, gimnasian bakarrik ibiltzea bali maztea, erkizuaz? Ez, da gero, batxe irakasnik esan dibe euskeran da gaztelania, ez dakit, erderaz ez dakit, hori bai da, ketela geski. Geski, da hor geski, ez da geski, hor zoze pentsa berko zu gehiozu. A ber, zuk pentsan, oza, zen erko zen duke, porque flojo bali mazabitz, batxillerra o erdi maiako, igual erdi maiako inberko zu. Nik ez izte dingo, nik nahet zu bezalako izen, favorez. Baina nire bezala, a ber, baina nire bezalako zu bezalako nahet izen, favorez, favorez. Oina ziko gara xerik. Ez. Bueno, patxi, zena ez izen. Ez, patxi niporaz. Nire bezalako izeteko, zeo, lanbide, osea, ikasketa batzuk inberko jozu. Baina ez kestena ikasi, zu bezala nahet izen, ontxe bertan, ontxe. Aizu baino, orduan, matrikula inberko zuen batzen, ez? Problema txiki bat dago. Notak hartzea junberde da... Notak! Neula ondo goia txita. Hori bali mazik, nire banintxik. Ni eno gutxixo. Hango xeko portaute, Xerra, gazia, Era usue, Xerra, hoy comportado, Ni beti comportatzen, ereik ez Xerra, vale. Hola, egun hon zegoide, Venga ahí. Venga, arrato, Joserra. Imagen ona, Joserra. Nota jasotzea. Animo. Seixo korrea. Ama, ze buruz notak? Pega ahí, salta garra.
Baina, zuek altzate bere gurazuk? Ez, baina hueltzako. Bueno, gizartekin antzematezako lana etxeula, etxin, baino gero jarrerie eta gexo berdo. Naturren antzematezako klasen atento oteala, baino faltazakola etxin jarrera hori nik ez dakit zertan dutean etxin. A ber, jarrera egoki hori zer den, espera zamizket, etxin hori... Josera! Jarrera hori nik euskenen komentau nixon behorri, WhatsAppa eta bete beharra ez di justela bat eta hori inberko zen, konpentzau duna. Maquinita, ¿está? Maquinita? ¡Leikuria! ¡Josera! ¡Josera! Correcto. Bukatzeko mamasio errepaso bat bain dituon ezaminei eta nola indituon Tanik, notak noiz jaso ditut. Gura niko txikixo. Azterketa bat zauzko zuzentzeko eta bukatzen joteko nahi komentau inkesta bat entzun. Eta inkesta horre batzun erten nahiko genuen bezala. Bost suspenso baietz! Hiru suspenso baietz! Bi suspenso baietz! Lau suspenso baietz! Suspenso baietz! Garepiko baietz! Inkesta hortan pasau zana, Bueno, baina inkestikin bukaetan ez bideoekin hasiko gara, bale? Lanire izatea? Bai. Nire zenturriko zen montuan nire? Bai, antxonez. Zuek ez da ikunture, Lana bukatu dira, eta irakasle eta dana behar. Irakasle dira dira Zeun bez! Goizean, jeikitzerakoan, zer egiten duzu? Galdera sakona hasteko, Ze gelatako mutile dizu guaponak? Lau B. DH irua! Nola zelebratzezu gizarte kateatzie? Toma ya! Bukaiu jan, gero pixketik mobien ebili. Da, nazkautena honino, berriz, ikisten hasi. Lehenuotik launekin itzetxezu arzoze grazioz biteko eta momentun okurriteko. Normalin ezin izetezu celebrau, porque dana gaina saltatzei zuen. Ikaskide batek kopiatzi ezkauko baldin mazizun, zein gozenu? Arrautze puzkau, be txiki-txikien. Berotzen jarri, olixo pixketekin, eta gero bota eta hor pixke huelta atzuk eman. Zeinen antza duzula uste duzu? Angelina Jolie. Susan Sarandon. Scarlett Johansson. Clint Eastwood. Brad Pitt. Keanu Reeves. Richard Gere. Ez hautze aldezu Brad Pitt? Ere lehen guzue? Klaro ez hautzetela. Zenbat ataezu matematikako azkenengo azterketan? 75. 75. Txikitan, zenbat suspenso ateratzen zenituen ebaluazio bakoitzean? Ideik ez dauget. 7. Esan berralda. Berri horra da. Zein izan ziren suspentsio horiek? Matematika. Gizarte bat ez bat. Frantsesa. Gizarte zientziak. Zenbat denbora berdezu egunero jazteko? 10 segundu. Batzutan minutue, bestetan 10, bestatutan 50. Ordu bat egingo du. Noiztik gustatu izan zaizu parrandan ibiltzea? Nik uste beti gusta izan zatela. Beti gusta izan zat, bai. Zein izan dira eduki dituzun ikaslerik onenak? Lan García edo, eta gero neska beste bat, Maria Arrieta, oso onak dira. Zeintzu dira atletikeko jokalariak? Josea, Juan Ignacio, Jose, Iñaki, Txema, Esteban eta nik atleti zaleak. Opa atleti. Zeitzezu ikasle bat txuleti eken eo kopiatzen harrapau ezkeo? Urte betez gelako armairuan gordetzen ditut, eta gero bota egiten ditut, noski, kontainer urdinera. Himalaiara, baino ez oinezun da. Han helikopteron soltau
Angoialdin da, pasira batzuk egiteko. Gordeta gelditzei, armasun. Irakasle batek klase aurrin dantzan azteko esango bazizun, zein zenun? Pisket, komplikau ikustet. Segun ze asignaturatan bai, segun ze beste asignaturatan. Zer iritzi duzu txuletei buruz? Garrantzitsuena da pozik egotea. Zein da munduko futboleko jokalaririk onena? Don Bosco. Jesus Mari Larrañaga. Zein da Euskal Herriko pelotaririk onena? Jesus Mari Larrañaga. Zein da munduko igerilaririk onena? Jesus Mari Larrañaga. Zein da munduko txirrindularirik onena? Javier. Zein urtetan iritsi ziren erromatarrak Iberiar penintsulara? Duela ia urte asko, 1969an. Abesteko ordun, zeinen ahotsa daukezula ustezu? Ertzainetako Gari. Juanes. Jainkue bazine nolako mundu sortuko zenun? Munduak eskola ipeta gun nahi dut da naiteke. Hortza garbi utekun, zei biltzezu pastikentzeko? Txagardu, Ur freskoa, mendikoa, eta bestela, jinkasa. Aukerango balitz, jintonika. Nola bidaliko zenituzke ikasleak ikasledeiatara, Bartzelonara eta Madrilera joaten direnean? Normalean oinez, eta bestela baita ere furgonetaz. Oinez. Beti oinez. Zenbat gai suspendu dituzu arten? Hamar. 8. 9. Ideik ez. Zeitzezu Ceciliona puntikin? Galdu. Azterketak garrantzitsuk iruditzen? Gako zeminek ez dibe ezertako balixo. Nik adibidez azterketa bat egin da gero jaten aztizan. Behar dugu guztiz kontrako erantzunu. Oso garrantzitsu. Nik usteet, hobeto dela azterketak etxie irakasli jakiteko ze kapazia daukezu nik izteko. Zeitzezu ikasle bat geizki portatzen nahi danin? Umekin disfrutau. Ni neu, nire despatxoko armaso utz bati zartu, ez da zer utzi bada, baina despatxoko armason zartu. Non zuzentzen dituzu azterketak? Ia paindeia. Zure lagunanak parrandan dabiltzenin zuk zeitzezu? Ikisi. Zein die, krisi ekonomiko honen errudunek? DBH bat B, seguro. Gela pesau bat. DBH da. Irakaslik gexo ikisteko eo isiltzeko ezateizunin, ze erantzutze xozu? Segun ze irakaslean isildu baino, beste irakaslea balima hitzeiken segi onerin segi. DBH batekuk eta bikuk galderak aitetu benin, errexe ulertzea aldixozu. Ez pentsa, batzutan badaude hitz batzuk ez ditutena neuk ezautzen da testu ingurun ulertzen dezu azkenien zezaten nahi. Inolaz ere, itzultzailea behar dugu. Krisi ekonomiko hau dela eta zeini botako zinon errue? DBH bat, 2 da 3 mailakoei. Azterketa bakoitzin, zenbat galdera zartzen jozu? 120. Asko. 55. Badakiztu ordenadori nola piztean? Ez dakitez. Ideaik ez dagoeta izizan dugu ez. Azira pizke kostatzen dira, baina poliki egin ez harrapatzen. Osatu, mendia berdea, zenbat ustezu tardako zenukela sinuaren alfa kalkulatzen, jakinde triangelu aldekide baten aldie 5 zentimetro dela eta beta 40 gradu? Ez da ideagia. Interneten behitu zara ez nuga azmako. Zer iruditzen zaizu laugarrengo mailakoek prestatzen duten bideoa? Ikera arrisa. Ta nolaten nintzen hori? Vamos a ver, Luisa, etxin tontu dena! Hemen tontu da zara! Nik Florian ondo pasatzea da. Notak ondo ziguzten da. Orduan esan zion amendila bani jula da. Orduan natxe nota txarrak atatzen hasi nintzen hemen zeitzeko, hemen geratzeko launekin. Eta repetiute hemen ondo pasatzen zeitzeko. Lazer bat, dana mundiala, arraza onda, guina gaitxi. Bide luzi zauki hau aurretik, eta ahi, venga, horre borte! Ta hau zer da? Hau zer da? Baina, hau ez aldiz aitu laguna gaztetan. Atxe, ama, zu ezat, etorri! A ber, erakutsi? A ber, erakutsi? Akordatzea altzeate.
Osoik ez, baina rekuerdo liteke, Batzutan azarratzen itxinean. Jo, baino, ondo pasaure bai, Betu, aion amonak, Florian Elkar, ezautu izan ez balebe? Ni ordu nahi nitzeke hemen egongo, eta zuek ez? Ondige, txikiteko gauze pili daude itzekeko? Afaltzen egeluko zate, ez? Hora askau ezkeo? Bagoazen? Ikusten, Florian jasoana ez da inoiz hiltzen.